03 Reformastia, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guztiarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150%ko deskontuarekin. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Galzoa, Hernani. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule goizeko 9 eta 4 minutu direnean, goiz zoragarria, urdina, garbia daukaguna, Euskal Herria Irratia zureekin, apirilak 28 ditu eta osteguna da. Gaur, Iruñeko alde zaharrean, jakina den bezala, asteburuetan sortzen den gehiegizko zarataz eta ostalaritza araudi berriaz, mintzatuko gara solasaldi berezian, udal solasaldian, Geroa Beiko zinegotzi Itziar Gomezekin eta Arantzadiko kide Aitor Balbasekin. Zuk duzu errua, zuk ez duzu akordiorik nahi, Ainhoa Arano kazetariak Espainiako politikari eta kazetarien baten adierazpen mamitsuenak hautatuko dizkigu. Zientziak ala letrak, horra hor galdera, zientziak eta letrak, horixe Xabier Agirre Gergilako filosofoaren erantzuna. Asier Azpilikueta Biurdana ikastetxeko ikesketa buruarekin bihar institutoan Jon Alonso idazlearen lanekin eginen duten 27. irakurketa publikoaz mintzatuko gara maikak jo aurretik. Euskal Herria Irratia.eus FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon Juan Cruz Lacasta. Egunon Pilla Arginarena, egunon Metropoli Foraldar Maiteok eta egunon Igor Eskudero, Ari Eskudero teknikari. Gaixo, egunon. Segunda gaur, osteguna ja da, ezta? Bai ba. Bueno, ostirala gain gainean. Bai. Ezkara kejatuko gero. Nola dabil gure World Tour? Ba, bai, bira, asteburu hontan txantrako jaietan izango gara. Hori da, nola baitere gailurra, ezta? World Tour honetan. Bueno, bai, momentuz behintzat. Burbonkin, momentuz, gero, kontzertu hona datoz, Bai. Ba, hori, larun batean arituko gara hor Akelarre mitikoan. Euskal Rockaren katedrala. Hoixe bera. Larun bat hontan, hori, gaueko 9:30 gutxi gora bera. Bokataren orduan. Bueno, bai, gugari gara esaten, gero afaltzeko ez da, oraindik... Estela kontrako ez tarritik joaten alda, izan Burbonkinsek dantzan jarriko gaitu. Bai, hori da, dantzan eta pixka bat guztion artean astinduko gaitu. Esan dugu gauza bat, botila bat Burbon ateratzen dugu guk zuzenean, jendearekin eta konpartitzen dugu, ez da, orduan, horregatik esaten dut ordu horretan, datorren jendeak afaltzeko bintzat oraindik... Bai, Urdaiazpiko tortilla eta Burbonaren arteko uztarketa, akaso ez da oso ona, ez? Nik momentuz ez du probatu, ez du probatu nahi. Bueno, horrutziko dugu kontua. Ez, kontatuko dugu pasadizo bat. Hainbat hiriburutan berri emaile ibili den lankide batek eta lagun batek kontatu da. Bazkariak egiten zituen politikariekin, ez da? Ez du esanen zen hiritan, euskal hautetxiekin. Eta horietako batek eguneko menua
uztartzen zuen gintonikarekin. Pasarazten zuen gintonikarekin. Zer nahi duzu, ura, ardoa eta gaseosa, ez nik gintonik bat, otoi. Raka! Hortxe utziko dugu kontua. Bai. Arren, otoi eta favorez, Igor Pertsianar! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Barruko komunikaziotik esaten zidaten raka ez danga izan elizatekela euskal onomatopia egokia horrelako zerbait irudikatzeko. Bueno, hor utziko du kontua eta gure kioskora iristen diren 4 egunkariei helduko diegu. Berria gara Diario de Noticias eta Diario de Navarra. Espainiako hauteskundei Euskal Herritik sogien diete gaur euskal egunkariek. Diario de Noticiasek konparaziora lauzuta bera dio, Nafarroan aldaketaren indarren koalizio bateratuaren eztabaida zabaldu duela ekainaren 26ak. Garak Euskal Autonomia Erkidegoan jarri du jopuntua, EAJak eta Alduguk zerrendak errepikatuko dituzte eta EH Bildu aldaketak aztertzen ari da. Berriak ere botoekin loturiko albiste batekin zabaldu du, baina Ipar Euskal Herrira begira. Lehen baldintza irabazi du Hirigune elkarteak, erran nahi baita. Ipar Euskal Herriko elkargoak lortu duela lehen erronka, biztanleen erdiak ordezkatzen dituzten herrikoetxeen onespena. 74 esan baitute baietz eta 19 ezetz. Orain, bigarren baldintza falta da, herrikoetxeen erdiek ere baietz esatea. Diario de Navarran aldiz, auzitegietatik dator notizia. 15 urteko espetxe zigorra genero indarkeriagatik. Nafarroan, orain arte jarritako zigorrik handiena. Azaleko irudiei dagokienez, foru perrentxako azaletan nupeko enplegu unibertsitarioaren azoka ikusgai. Saltokiak batetik eta gazteak oien inguruan bueltak eta jiraka bestetik izu horpegiarekin edo bertigo horpegiarekin behintzat gure begitan du zaigunez. Gararen azaleko argazkitik Jose Luis Zumetak eta Jose Antonio Sistiagak egiten digute so. Jorge Oteiza, Eduardo Txillida eta Nestor Basterretxearekin batera duela 50 urte euskal artea irauli edo aldatu zuen iraultza egin zuten argazki honean irakur daitekeenez. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa. Berria, Urkulluk eta Ortuzarrek bozak udazkenean egitearen alde egin dute. Gara, ezkutuko informazioaren bila abiatuko da Kaneko ikerketa batzordea. Diario de Noticias, langabezian 2 urte baino gehiago daramatzatenen kopuruak gora egin duela ohartarazi dute UGTek eta Komisiones Obrerasek. Diario de Navarra, osasunak kapitaina berreskuratu du. Izan ere, Miguel Flañok sendagiria jaso du. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 10 eguneko argazkiaren ordua. Ander Perez, egun honetan nahi duzunean aurrera? Egunon. Ezetz dio Espainiako poliziak. Ez dagoela torturaren aurkako horma irudi eta pankartarik egiterik. Guardia Zibilaren aurkako iraina dela hori, are, Guardia Zibilen izenik inon ez bada ageri. Ez ezagula tentaziorik izan arren tortura salatuko duen mezurik aireratzeko. Ezetz dio Espainiako gobernuak. Ez dagoela Katalunian galdeketarik egiterik, ez da badaezpada Euskal Herrian ere. Espainiaren batasun printzipioaren aurkakoa dela hori, eta ea zer uste dugun, hau demokrazia bat dela ala. Ezetz diote hainbat alderdi espainolistak. Ez dagoela Arnaldo Otegi bezalako bati Europan hitzik ematerik. Etikoa ez izateaz gain, biktimentzat iraina dela hori, auskalo zer esango duen. Ezetz diote UPNek eta PPek. Ez dagoela Nafarroko kutxaren desagerpena ikertzeko beharrik, ze beharrote dagoen, ea kasualitatez izenak eta ardurak agertuko diren, noiz eta orain burua altxatzeko premian daudenean. Susmagarri suertatzen dira ezezkoak, hainbaten ahotan, eta estali baino, are gehiago azaleratzen dute estali nahi den hori. Beldurra dario ezetzari, ukazioa legetzat duenaren ahoan. Estimatu, Ander Perez, 8 arte!
Horren arte. Ongi bizi, bai, guk paseoan segituko dugu, Metropoli Foraleko karriketan zehar, lankide baten eskutik, Mikel Bujandaren eskutik, hain zuzen ere, arko egunero bezala, besapean dakar, eguneko albiste agenda egunon, Mikel, azken orduko informazioa ere bai, enpleguaren gaineko datuak, ezta? Bai, bueno, ontsa ikusten nahi ginen, eta, bueno, espero ziteken bezala edo, epak zer erakusten duen okerragotze bat hemen txiki bat, nahi baldin bada, portzentualki, hemen Nafarroan, baina okerragotze bat, ontsa ikusten nahi ginen, bueno, gauzak esateko moduak badira, hau bakezue, estadistikako Espainiako erakundeak egiten duen inkesta dela, eta behaz lehendabiziko 3 hilabeteko tarteari doakiona da, eta hortaz, nola esaten du oroar, Espainiarako murriztu egin dela lanean ari direnen kopurua. Bueno, gehitu indela langabezia, alegia. Oroar bataz besteko eginik ikusi dugu herrialdeka edo erkidegoka nahiago balin bada, tarte eta diferentzia handiak badirela. Beziki Katalunian ikusi dugu lan postuen enplegu sorrera handiskoa, Euskal Autonomi Erkidegoa, gertzen baitire 3 probintzietan ere, horre enpleguaren sorrera iragarri dute, Andaluzian ere zerbait, eta geho hortik aurrera ikusten da atzera egin dela. Lan postuen galera portzentualetan sartuta, Nafarroa agertzen da hor, eta okerragotze bat betire, gero behiratu ezkero populazio aktiboaren tasak zenbatekoak diren, Nafarroak ematen du, Euskal Autonomia Erkidegoarekin batera, egoerarik onentsuena populazio aktiboarekiko 14,9 gutxi, hortxe baitago hemen langabeziaren tasa. Okerragotze bat, funtsean hori da, urteko lehenengo trimestreak eman duena. Eta pentsatzen dugu, datu hau izan dela gaur izpide, egunotan, gainera enpleguaz, asko hitz egiten ari baita, sindikatuek, noski, igandeko langileen egunari begira eta hortan ari baitira. Horixe egunak ekarriko duena. Besteak bestelakoak ere badira, eta hor parlamentuan esate baterako, gaur osteguna denez osoko bilkura, galde eta erantzunak, baina horrek jarraipena izan duena arratsaldean, galde erantzun bat bai, baina propio Uxue Barkos presidentari galdetu diote, defizitari buruz, eta hortaz, alegia, finantzen egoeraz eta horre iragarri den defizita eta foru ogasunaren diru egoerari buruz. Plenoa amaituta gero eta arratsaldean berriz ere parlamentuan saioa. Hori alde batetik eta gero bestetik mugimendu sindikalak, alde batetik labek gaur eguerdirako egina baitu deia enpresarioen konfederazioaren parean, ordu beretsuan diputazioaren parean, CGT eta ESK deitutakoa, eta gero zer gehiago sortutik ere bai, maiatzaren lehenari buruzko euren planteamenduak ezagutzen eman nahi dituzte, eta horrela, mugimendu sindikala. Eta gero beste kontu bat, gero kontzentrazioa ere esateko hau, unibertsitate publikoan dagoeneko egina behar du, goizeko 8:00 egina zuten horre unibertsitateko gobernu kontseiluaren bilera, baita gaurko honetan, hor gai bat da, matrikulak egiterakoan, hor arau berriak prestatzeko eta asmotan baita biltza, eta hortaz kontzentrazio deia unibertsitate publikoko enplegatuen ordezkariek eginikoa. Holakoa daude, gaur udaberri aurreratu honetan da zuaitzak eta aldatzeko garaia da, eta Iruñeko alkateak atxurra hartu behar du, Santan Grazia kaleko jardinetan eta hortxe egin behar du. Beraz lan hori, zuaitzak landatzeko lana.
eta, bueno, hau etxek hor gutxiko era dauzkagunak. Atzo irristaldi txikiren bat egin genuen, bat edo beste hartu zen matematiketan aditua dena, atzo beste parke batez, beste plaza batez, mintzatzean Iturraman, horretxe berrien artean, atera duten plaza, bide batez esanik, Trastamalako Leonorren izena eman diote, eta 6.000 metro karratu dira, eta gokaixe genuen kalkuloa, hori, hogei bider hogeita mar, ez 0 bat gehiago du horrek, bueno, despiste txiki bat, ez da ere horren besterainokoa, eta gaia 2 edo 3 bider esatea, ez da horren besterainokoa. Beharrik baditugun hemen, jakintasun matematikoan eta trebe diren entzuliak eta gelaxe etorri zitzegon zuzenketa egin beharra. Bueno, gaur, parkea, zenbateko luze zabalera duen parke horrek ez du datua, eta, udaberrian aurrera goazela erakusten duena. Langabeziarena hori etorri berria eta zalantzarik ez da, honek baduela bere garrantzia. Beti esaten da, gobernuak erantzukizun zuzena du, ez dakigu, gobernuak egin ote dezaken, gehiago bai edo ez, enplegua sortzeko eta sustatzeko, baina zalantzarik ez da, onuradun edo eta ordaintzaile, datua ona edo txarraren arabera, puska baten ere gobernua izaten dela. Horixe, langabeziaren errealitatea lehen planora etorri zaigu ostegun goiz honetan. Ederki Mikel, bada guk kale gorrira eginen dugu salto, hoi denez areri gabe, erranai baita gidoiri gabe. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Hasierako 11koan aldaketatxoa egin dugu, ostegunetan gurekin izan ohi dugu Maider Sukuntza, gaur ezin zuen eta luxuzko ordezko bat daukagu Luis Igeltz, sakanako erretiratu guziz aktiboa. Egunon, Luis? Egunon, Juan Cruz, egunon. Eta lehenik eta bin, mila esker. Zure oiko eguna ostirala da, ostegunera aurreratu zara, mila esker. Bueno, berdin zaiz, niri berdin zaiz, gauzei denak edozein egun berdin da niretako. Guretzako edozein egun da on zurekin hitz egiteko. Gurekin edozein eguna dela ona zurekin hitz egiteko. Bueno, eta niretako zuekin, eta entzuleekin, eta ongi osongi. Horrengatik ez du ezer inpostatu. Eta niri ordutegia dira zute aldatzen, niri ordutegia beti berdina izaten da, gutxi gora bera. Bai, goiztiarra zara, goizantzean, ibiltzen zara jada dantzan? Bai, ni sortzitan ja gora. Ez bale mazar goizter jeikitzen, gero ez dago goize berea da sepasatzen zaizu eta ez duzu behar bezala aprobetsatzen. Eta goizter jeikizkero berriz goizari ateratzen zaio etekina. Naiz ordutegiri jaiarraitu beharrik ez izan, pues norberak izaten ditu bere zaletasunak edo bere egin beharrak edo ez dakit. Zure kasuan asko dira ugariak, beraz, hobego duzea eukitzea, ezta? Bai, eta orduen, pues hori, gustora jekitzen ni goizan lehendabiziko orduetan, eta, gustora hasten dut eguna. Zait, atrebentzia den ala ez, baina esate dute adinarekin okerrago egiten dela lo eta zuk alakorik atzeman alduzu? Bueno, ni ez nahi sekule izan du lo asko egiteko hoietatik. Nik ez ditut, 8 bat ordu egin ezkero, pues nahikoa. Edo 7 berdin zait. Guain hori osatu behar dut siesta pixka batekin, hori bai. Siesta pixka batekin osatzen dut eta de primera. Eta orain, pues, siesta, segulakoa dela. Bai, eta orain 6 ordu terdi egin ezkero, pues nahikoa. Moldatzen zara. Egiten badituzu, pues gustora eta ongi, horrekin ja, gero nola ez duzun egunean zehar, normalean ez duzun izaten horre lan astuna eta pisua eta ez dakit fisikoki asko eskatzen dizuna, pues 6 ordu terdikin nahikoa izaten da, nahiko izaten da, bai. Hor, badakizu, sortzaile batzuek gaua aprobetxatze dutela lan egiteko eta lan egiteko sortzeko, eta loari kentzen dizkiotela orduak, gogora datozkit 3 kolaboratzaile, Euskal Herri Irratiko 3 kolaboratzaile, Roldan Jimeno,
Patxi Zabaleta eta Santi Leone, hirurok aritzen dira gaueko ordu txikietan lanean, eta loiten dituzte, ez dakit, 4-5 ordu, eta horrekin askita gainontzekoak lanean, ordenagailuarekin edo dena delakoarekin, liburuekin eta bueltaka. Bai, batei baino gehiagori entzun izan du dute, batez ere, ez dakit idazten, ibiltzen badira, eta liburu omal bale badaukete buruan, eta orduen, pues... Gaueko isiltasun horretan, eta ez, lasaitasun horretan. Bai, isiltasun horretan, pues ongi etortzen zaigotela. Bueno, gabe, hortarako nik naiz ez idatzi eta naiz lanik ez egin, oean lorik egin gabe pasatzen dituzun ratoak ere ez dire gaizki etortzen, pixke bat ez dakit buruan gauzek ideiak sakontzeko edo ez dakit pixkat antolatu eta, bueno, askotan obenean izaten dituzu kompromisoak edo hitz egin behar duzu, hemen edo han edo honekin edo bestiarekin eta orduen ez dakit dire gaizki etortzen, pues lo ezinez ibiltzen zaran momentu horiek edo ordu hori, pues ez da gaizki etortzen, pixka bat gauzek lantzeko eta, bueno, sakontzeko batez ere. Bai, baina gauean ez altzaizkizu arazoak handitzen, niri behintzat hori gertatzen zait. Ez, ni loakartze espabilete, oera joan ezkero ez dut pisarik izaten loakartzeko. Ez, baina diot, hor perspektiba nolait esateko, gauean oso arazo handia iruditzen zaizuna, akaso egun argiz txikiagoa da, ezta? Niri hori behintzat gertatzen zaite. Nik ez dut osongi funtzionatzen, esan dute pentsatzeko eta erabakiak hartzeko, nire kasuan gaua ez da oso une egokia izaten. Bai, hori izango da, zeren zuk egunez asko gastatzen duzu burua, eta orduen gabean... Edo oso gastatu daukagu berez, ezta? Eta orduen gabean atxedena behar duzu. Neretako, ez dakit, zu ibiltzen zada egunean zehar, pues, aktibitate fisikoa da, eta honia, pues, ez dakit, asko izaten dut, ez? Gauz betekin, besteakin edo besteakin. Eta orduen, pues, lasaitasunean egotea, pues... Patxada bixa batekin, ez? Bai, gustokoa dut, eta gainare emankorra izaten dire rato horiek. Niretzako dena dela, emankorrena arestian aipatu duzu lokuluska, siesta, 20 minutukoa, eta indar berritzen nau. Bai, hori horrek, bueno, hori zugarri aberatsa da, horrei ordu betean atxeden hartzen duzu, gauez 7 ordutan haine. Baina izugarri, hori oso nire bizi guztian egin dut, eta nire bizi guztian bizipen hori oso garbi edauket gainare. Arratsaldea, harin pasatzeko eta azkar pasatzeko sekretorik handiena niretako hori da. Pixka bat egiten duzu, 3:00 aldeaino siesta pixka bat bazkal ondorean, eta berrie bezala jajekitzen za. Beste batzui berriz buruko minek eta... Hor, neurria izaten da kontua, ez da? Tamaina hartzea. Bai. Zan egote, neurrian egiten bauzu osongi, pasatzen bazara, orduan bai komeriak, ez da, buruko minek eta... Bai, klaro, zu pasatzen bazera, eta gero pizke perezarekin aurkitzen bazera, salto egiteko eta zutitzeko eta ateratzeko, pues ja, izorratu dugu dena baino. Igorre gure teknikariak badu galdera bat, ez? Bai, Luis, badu galdera bat, niri importantea, oso importantea. Zein da iraupena? Zein izan mordu xista baten... Zein da tamaina? Neurria, tamaina. Bai, neurria, hori da. Bueno, egokia. Neurria, niretako neurrik egokina 3 ordu laurden orduet bitartean. 3 ordu laurden orduet bitartean. Baina, zer gertatu izan du zain neri, zuk hori egiterik ez bale maduzu ere, baina egiten bale maduzu ordu laurden bat, berdin da. Ordu laurden bat egin eta esnatu egiten bazaituzte, berdin da. Zeren... Pertsonaren arabera, nik 3 ordu laurden eginda jota nago arratsalde osorako aldiz, 20 minutuko eginda, perfecto, nao. 20 minutu bakarrik. 20 minuturekin aski niretzako, eta hortik pasatzen manaiz orduan komeriak, bai. Bueno, nik teoriaz esaten dizit 3 ordu laurden ordu bat, baina ez dakit niri gertatu izan duzai behin baino gehiagotan,
Obenean loak hartu eta 5-10 minuto bakarrik lotan eta bapatean pues telefonoa gotzein dula, bueno, eta orduen esnatu, eta ja gehiago egin beharrek ez dut izaten, Ja, espabiletuta gelditzen naiz horrekin, ez dakite sustuaren gatik izaten den, edo, baina hori oso aldakorra da, Eta gero norbera dauke ikustekoa ere. Bakizu ze izaten den ikaragarria, siesta egiteko itura balin badaukazu, gero, egunen batean siesta egiteko aukerarik ez eukitzean. Astean behin, astean bitan gertatzen zait, lan kontuengatik kanpora noa, eta siesta egiterik ez, eta zer rato txarra igarotzen dudan, normalean siesta egiten dudan tartetxo horretan. Gero berpiztu egiten naiz normal, baina tarte horretan, 10 minutuz edo ordula ordenen, zeduten naiz hor, ezin piztuz. Hori gertatzen zaineri adibidez, balema duzu asteburu batean, edo igande batean, balema duzu, ez dakit, jano ordu bat, familia bazkaria. Banketetxo bat edo horrela, orduen, ez dakit, bazkalosteko momentu hortan ez naiz persona, tonto amorratu egoten naiz, Neretako hori da, gauzei gogorren, aguerdien bazkaldu eta bazkalosteko mai inguru. Horrelakoetan lagun batek esaten du jarri behar dela salba pantaiasa edo pantaia bapeslea, badakizu ordenagailuek nola daukaten hor lozorroan uzten baduzu, teatze dute alako marrazkiren bat edo irudiren bat, erak dio irribarre erdia jarri behar dela, ze normalean familia arteko bazkarietan elkarrizketak izaten dira irribarre erdia behintzat eukitzeko modukoak eta kasurik eginez ratotxo batez. Begiak itxigabe lokuluska pantaia babeslearekin. Nere amazenak beti bazkal ondorean egon 2, egon 10, egon 20 berdin zen, baino bazkal ostean beti mai gainen burue besoak zabaldu, burue gainen jarri eta lo egingo zuen, 5 minuto lo egingo zuen. Beti. Eta orduen jazta, despejatzen zen eta kitxo. Eta oituera hori, pues ez dakit, genean dara magudu ikabe, eta nik behintzen izugarri gaizki pasatzen dut bazkalondera. Gero afalondoan berdintzait, gaue guzie pasatuta argitu bitartia gotzea berdintzait. Baina bazkalostean hori da sartatua. Bakizu zer zen terriblea, niri egokitu zitzaidan kazetaritza ikasketak arratsaldez egitea. Eta fakultatean lehendabiziko eskola edo klase hartzen genuen lauetan, bazkaldu berritan, beti biltzen baikinen azken orduan, hango jantokian eta negu gorrian, kanpoan sekulako hotza, gelan sekulako beroa, tripa betea, arratsaldeko lauak, irakasle zenbaitetan astuna, benetan zen kontu fisiko bat, zine utxiz, etzegon modurik, begiak zabalik, gaina, azten zinen pentsatzen, kontzentratu irakaslea esaten ari den horretan, eta horrela galtzen zenuen kontzentrazioa, zen alako... Ez dakizu zen bat aldiz gertatu zaiden hori seminarian estudiatzen egon geriken, Jesus... Maginat aldiz aldemenekoak okondoakin jotzen zen benga, ja buruekin kan bera eta bera buru eta, bueno, azkenean aldemenekoak jotzen zizun besoarekin eta, bueno, orduen esnatzen zinen berriz. Baina maginat horrelako pasatu izan dudunik seminarioan estudiatzen egon ginen bitartean. Bueno, Derki, Luis, oso gustorari ginen hemen itzaspertuan zurekin, baina dagoeneko zinegotzien solasaldiko kideak zai ditugu. Beraz, siestaren indarrak lagun zaitzala. Vale, agur. Ongi bizi, besarka handi bat, ongi pasaste burua. 9:00 puntuan Metropoli Forala saioan, informazio publikoko, zerbitzu publikoko informazioaren tenorea. Horren ondotik zer, badaipatu duen bezala, zinegotzien solasaldia. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Gaur ostegunarekin, Juslarrotxako Zibibox aretoan, txalapartaren inguruko hitzaldia joala jo kulturaldea taldeko Xabi Torresek emana. Txalaparta eta kirikoketa horra landuko duen gaia, txalaroa jaialdiaren barruko ekitaldia izanen da, 6:00 gaztelaniaz. Salgai daudeia da, Josetxo Goia Ariberen kontzerturako sarrerak Iturramako Zibibox aretoan izanen dela erumatean, arratsaldeko 8:00 121 lana aurkeztuko du sarrerak 6 euroan, Iturramako Zibibox aretoan eta iruñakulturada.es webunean. Asteburuan bisita gidatuak Pablo Sarasateren museo gelara ostiralean 6:00 euskaraz, gaztelaniazko bisita berriz larunbatean izanen da 12:00 doan dira biak, aldez aurretik izen emanda. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webunean.
Iruñeko Alde Zaharrean kale nagusian lislore loraden da. Amaren egunerako lore eta landarerik politenak. Larun batean egun osoa zabalik eta igande goizean ere atendituko zaitugu. Lislore loraden da kale nagusia 70, Iruñea. Amaren egunerako oparirik kutxunena. Uda honetan ere euskarazko udalekuak. Uda honetan Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta Iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. Metrópoli Forala. Goizeko 10etarako bidean 26 minutu besterik ez aurrera jarraitzen dugu Euskal Herria Irratiaren sintonian zaude entzule. Iruñeko Alde Zaharrean asteburuetan sortzen den gehiegizko zarataz eta ostalaritza araudi berriaz mintzatuko gara udal solasaldian segidan. Gero Abaiko zinegotzi Itziar Gomezekin, egunon Itziar. Egunon bai. Eta Arantzadiko kide Aitor Balbasekin, egunon eta ongetorri zuri ere. Egunon. Patri Perales, EH Bilduko alkate ordea eta Ezkerrako zinegotzi Edurne Eginok ezin izan dute etorri bilera garrantzitsua zutelako goizeko ordu honetan. Beraz, Alde Zaharrera, joko dugu nahi baduzue, atzo bertan protesta egin zutelako auzokideek, Iruñeko udalak ez dituela behar besteko neurriak hartu, bertan auzoan Alde Zaharrean asteburuetan sortzen den gehiegizko zarata hori ekiditeko, ezta? Hala uste dute Alde Zaharrean bizi, talde horretako bizilagunek, ez dakite orain arte zer neurria adostuta zeuden Itziar, eta zertan egin duen huts udalak? Bueno, jakingo duzuenez, ostalaritza araudi berritua, uda aurretik sartuko dain indarrean, horretan ari gara, horren inguruan 7 bilera egin dira Iruñeko ostalariekin eta auzokideekin batera. Bai ostalarien eta auzokideen ekarpenak gobernu batzordean ikusiko ditugu hemendik gutxira eta printzipioz maiatzerako gure nahia da maiatzerako
araudi berritua ateratzea, gobernu batzordeak erabaki ondoren zer esposizio publikora aterako da, hor egongo da berriro aukera beste alegazio batzuk aurkezteko, eta helburua da ekainerako araudi berritua izatea. Besteak beste, auzokidek esaten dutena batetik da, ezta? Auzo zaharra, alde zaharra, gainezka dagoela, taberna gehiegi dagoela, ez da itzia? Bai, eta badakizue, gutxienez, 8 hilabete uste dut moratoria martzan jarri genuela, hain zuzen ere, horretarako, aztertzeko ongi nola zeuden orain arte emandako lizentziak, eta aldi berean, bidean zeuden lizentziak edo lizentzia berri gehiago ez izateko, hori hain zuzen ere arautzeko, eta horretan ari gara lanean, esaten dut 8 hilabete, eta 8 hilabete hauetan lanean egon gara gelditu gabe, esan nahi dut 7 bilera horiek egin direla, eta orain ekarpenak ekarri ditugulo bai batzuenak eta bai besteenak. Denok dakigu gai hau oso gorapilatsua dela, eta ez bakarrik Iruñan, nik uste dut hiriburu guztietan, azkenean interes kontrajarriak daudela alde batetik ostalaritzaena eta beste batetik auzokideenak. Nik uste dut udalak gai honetan oreka bilatu behar duela, eta honetan auzokidek kejatzen dira udalak ez duela araua bete arazten. Eta nik uste dut horretan ari garela, nik uste dut adibide moduan barrilen ordenantza iaz martzan jarri zenetik, nik uste dut jendeak badakiela oso ongi, ordu batetik aurrera edariak ezin dela kalera atera, ez? Eta hor, nola edoala, hasiera batean oso neurri zaila iruditu arren, aurrera eraman dela, eta jendea ere sartu da kultura horretan. Nik uste dut, gai honetan asko ikasteko daukagula kulturalki, ez? Ez da bakarrik araua onartu eta araua bete arazi, baizik eta jendeak ulertu, alde zaharrean jendea bizi dela, eta auzokidek zertaz kejatzen dira gehien, jendea kalean egoteaz, ez? Erretzea, jendeak egiten duen zaratarengatik. Eta hori oso zaila da, azkenean denok esaten dugu kalea denona da, eta denona izateko, nik uste dut, errespeto izki handietan jarri behar dela. Aitor Balbas, arazoa dagoela, ezta? Karriketan sortzen den zaratarekin, noiz itxi taberna, korrekin ere, araudia zorroztu nahi da, alkola, ez bakarri tabernetan, beste toki batzuetan ere saltzen dela, zer egin? Tokietan, oso korapilatsua, nik hasteko esango nuke badaudela interes ekonomikoak, eta nolabait herritarren interesak, ez? Hor, badago lerrokatze bat. Asko lan egin dela hemen esan da, eta hori horrela da nik. Hori ere aldarrikatu behar da, beste hainbat arlotan bezala, aurreko udalak egiten ez zuena, inondik inora. Baina, normala da ere, jendeak protestak hastea eta emaitzak nahi izatea, hori oso ikusten dugu, ez? Zer dago atzetik? Nik pixkate hasteko atzetik, denok dakigu, ni ateatzen nintzenean, ez zegoen kalera ateatzeko ohitura. Ez lontzirik, ez zarata egite, etzen hori dira ohitura batzuk 80 hamarkadan diote, edo 80 hamarkadan etzen jendea, ateratzen tabernatik gaueko ordu bitan. Hori gertatu izan da, erretzearen debekatzearekin, ez? Diot gauzak aldatzen direla etengabe. Eta aldatzeko aukera badagola, ez? Orduan, nik uste hor salatu ez dakit edo, esplikatu behar dela aurreko udalak eman zituela, lizentzia mordo bat, segurazki favore tratuaz eta ardura gutxiz, ez? Hori horrektatu zen, eta horrein atzetiz ez egoen, gentrifikazio edo, nolabait alde zaharra esitzaiola gustatzen. Nolakoa zen, ze herritarrak biziziren hor, eta barrez. Eta beste motako
eskaintza bat saldu nahi izan da, eta arazo hauek dira politika horien ondorioak. Dudarik gabe, hori gertatzen da, esan den bezala, hiri askotan, gentrifikazio prozesu horiek. Arautu nahi da, pixkat begibistan dena ezinezkoa, orain arte gertatu izan den hau nolabait mugatu behar da, eta hori ezinbestekoa, eta egingo da, eta ordutegien aldeetik, zarata, eta bestea hori zorrotzagoak izan beharko gara, eta kontrajarriak diren interes horiek, orekatu eta herritarren alde, ez? Zer gehiago nik esango nuke, kode etiko bat garatzen ari garela, tabernariekin, hasi direla nire nagorren gainean, zer nago udalan, baina, dakidala, tabernariekin adostu nahi da kode etiko bat, eta kode etiko horren barne, hori, zigilu batez diot, gero hori islatzeko, eraso sexisten inguruan ere protokolo bat, ordutegiekin ere ordutegia garautu, edalontziak eta zaratarekin ere nolabait mugatu eta barrez. Orduan nik uste hor lan polita egingo dela eta gainera aurrera egingo da dudarik gabe, hori dara somenetazko arazo bat eta konpondu behar dena, eta epe gutxira uda pasatan ikuste maitza ikusiko ditugula. Araudia noraino garatu daiteke, ezta? Itziar noraino jar daitezke mugak eta puntu batetik aurrera nik uste dut ere udalak ezin dezakela ezaregin. Araua dago, ez? Eta, aldatu daiteke, baina egia esan orain arte edo orain kalean ditugun tabernak hauek bere lizentzia baldin badaukate ezin duzu itxi. Hori da alde batetik, hor daukago muga, ez, edo limiteak, ezke, hauek esaten dut, auzokide batzuk esaten dute taberna gainezka dagoela aldezarrea, egia da, eta... Kale batzuk. Hauek esaten dute, kale batzuk, eta horretan ados gaude deno, gaina guk esaten genuen, zona saturatuak edo gune saturatuak jartzeko, identifikatzeko kale batzuk, ongi ikusten genuela, ez? Denok daukagu buruan San Nicolás, San Gregorio, Estafeta, Mercaderes edo Navarreria, baina gero badira beste batzuk, ez? Baina, karo, ze esaten dute auzokideek? Pues hor dauden tabernak, hoiekin, hoiek zabaltzea, sakabanatzea, eta karo, atzo haiekin hitz egiten mintzatzen nintzen, eta esaten nien guk, taberna hoiek badute lizentzia, eta guk ezin dugu itxi. Ezin dugu mugatu, hori hor dago, eta egia esan nik uste dut, adina daukagunok, beti da nik San Nicolás kalean nere garaian, San Nicolás zen, La Concha, Arizona, hori zen espazioa, eta kalean geunden. Egia esan kalean geundela, arratzaldez, poteo hori, eta gero egia esan tabernaen barruan erretzen zen, horrek ere asko markatu du eta jendea kalera atera du, baina horregatik esan nahi dut zaila dela. Eta udal teknikariek proposatu dutena honekin, gune saturatuekin, proposatu dute araudi berrian markatzea tabernen arteko distantzia 50 metroko izatea. Hau, proposamen hau auzokidei iruditzen zaie eskasa. Eta, saiatu gara nola edola esplikatzen, zen hori de facto horrek markatzen du, adibidez, kale nagusian, ez? Kale nagusian ez daude taberna asko, kale nagusian askoz jota taberna bat ireki zitekeen. Bat. Deskalzos kalean, adibidez, demagun, deskalzos kalean, hor ere, taberna asko ez daude, ez? Pues horretan, nola dago deskalzos ibilgailua, eta hor badagoia jatetxe bat, orain itxita, baina hor badago, ezin ziteken jarri beste bat, edo agian kale osoan beste bat, neurri horrek de facto suposatuko luke
kasi zona saturatua deklaratzea edo kuentagotas, ze jartzea tabernak beste kaletan. Karo, hauek esaten dute ezin dela taberna gehiago ireki eta daudenekin, aldezarrean daudenekin, pues bueno, sakabanatzen ditugu eta baina hori udalak ezin du egin. Hori zaila da esplikatzea, ez dakit esplikatzea edo ulertzea, ez dakit oso ongi. Gero ere, Aitor, tabernari ez ari gara, tabernez ari gara, baino aldezarrean zenbat elkarte dauden eta zenbat peña eta bestelakoak eta horien bitartez ere zarata sortzen dela, ez da? Kalera jotzen dutela hainbat elkartekidek, peñakidek, horre behar dela lan bat egin... Bai, eske bi motako neurria daude ez, gogorrak eta bigunak. Bai, gero egin beharko da, ez dakit, batetik daude arauak, eta hor ere badago ez dakit ordutegiekin, eta zaratarekin, eta edalontziekin, hor oraindik ez, eta bueno, Sanferminetan, zer esan. Eta ez bakarrik asteburuan, ostegunetan ere sortzen den zarata joebintxoarekin. Eta gero beste kontua da, noraino bultzatzen ditugun politikak, talka egiten duten edo jendeak barnenatzen dituen, ez? Gomendioak eta bar, orekak, eta kaso egiten dien. Uste lan asko dagoela egiteko, baina ez dago bestela korapiloa gero handiagoa ingo zaigu. Gertatzen ari da hiri guztietan, errela da, eta eta jendea oso erreta dago. Ez dela erreza itziar guztien onurarako neurriak hartzea, ez da? Eta hori ere, nik uste dut badakitela bizilagunek, batez ere, 2 hilabete falta direnean Sanferminetarako, ez da? Esate baterako. Baina, bueno, hiri honetan, eta batez ere aldezarrean, nik uste dut hori dela puntoi aparte, ez? Ezin dugula, eztabaida honetan sartu. Nik egituko nuke beste neurri bat eta beste gai bat azkenean da, ez da bakarrik tabernak, elkartea, baizik eta kalean edatea, botellona edo ez, eta hori aldezarrean, bueno, badira toki batzuk hor konzentratzen diren puntuak, eta horretan ere udalak proposatzen du, bueno, neurri bat, eta da zera dendak, alkola saltzen duten denda iztea 12, gabeko 12. Hor auzo adibidez, ez? Hor auzokidek eskatzen dute gabeko 10 iztea. Baina beste aldetik denda txikien elkarteak esatzen du hori kolpe handia dela eta porrotara joango diela. Orduan zer egiten duzu? Udalak proposatzen du 12, auzokidek proposatzen dute 10, eta karo, denda txikien elkarteak, eta denok badakigu nolakoa diren denda txiki horiek, ez? Erdibideko ordua, maikak. Ez izteko. Baina hor ere adibidez neurri hori indarrean jarriko da, eta niri interesgarria iruditzen zait. Bueno, berriz ere, oraindik ere zabalik dagoelako ostalaritza araudi berrituaren kontu hau, berriz ere hitz egiteko parada izanen dugu, eta nahi baduzue, salto eginen dugu, aldezarretik atera gabe, gogoratzeko, ekainaren 18an lekualdatuko dutela Iruñeko gaztetxea Kaparroso txaletera, eta udalagintaritzari leporatu izan zaio favore tratua ematea okupei, ezta? Zer diozu, Aitor? Iendik inora. Batez ere, Arantzadiko zinegotziari leporatu zaio. Bai, hori. Labarga jaunari. Labargari. Albertori, a ber, gazteek elkarte bat osatu dute, eskaera bat ere aurkeztu udalan, eta proiektu batekin, diot. Orduan, udalak espediente bat ireki du, konbenioa idazten ari da, txosten juridiko bat atxikituz, ez? Orduan, hor badago beste kontu bat, obrak hasiko diren, ez, baimena eta bestea, ez? Kontu tekniko bat. Lizentzia eta bar. Eta haiek esan dute, hori 18an Sanferminei begira, suposatzen da, mugituko direla. Nik esango nuke hori etengabe gertatzen dela modu batez edo bestetaz hiri guztietan horlako akordioak oso normalak direla, entzuzen ere hemen IPS-ekin adostu da lokal baten
eskaintza, eta, bueno, Anfasek berak kudeatzen zuen txaleta, kudeatu izan zuen Anfasek ez dakit zen bat urte, bere garaian, orain utxik zegoen, baina nik dakidala Anfasek kudeatzen zuen. Mendiorriko trinketean badaude gela batzuk, eta Asbonak kudeatzen dituela, eta bar. Eta, bueno, hori ezitzeagatik kontserbatorio zaharraen eraikinaz. Egin behar dela lehiaketa bat ad hoc British ikastetxearentzat. Orduan, bueno, hori da kontu politiko bat, UPNek jokatzen ditu bere partidak, eta baina ez du, nik uste duela ibilbide handirik. Benetan, gainera diot. Esan bezala Itziar, konpainiak kaleko erekina utziko dute gazteek eta Labrit inguruko etxe horretara joango dira, ezta? Eta txaletera. Nakaparrosoko txaleta. Udako txaleta, ezta? Bueno, eta Iruñeko udalarekin Aitorrek esan duen bezala hitzarmena lotzen ari dela. Ze arazo ikusten dituzu kontu honetan? Arazorik ez dago, nik uste dut arazoak ikusten dituela UPNek eta PSNek, ez? Bon, nik arazoa ikusten dut asko kostatzen ari dela pasatzea toki batetik bestera. Hor bai ikusten dut dela arazoa, azken finean, bueno, Nafarroako gobernua itxoiten ari dela hor sartzeko proiektu bat, etxe bizitza, gazteen etxe bizitzak martzan jartzeko. Baina favoretratua. Ez favoretratua, eta hor, bueno, Aitorrek ongi esplikatu du, prozedura erabaten legala da, eta asko dago esateko gai honetan, zen orain udaletxean aurkitu ditugu hainbat lokal, pues bueno, inolako prozedurari gabe. Ez? Hor, eskaintza egon da, inolako proiekturik, inolako konkursorik, eta inolako konbeniorik gabe. Osea, gaur egun, udalak baditu hainbat lokala, jakin gabe, nork segitu zuen, nori, zenbat eperako, ze baldintzetan. Osea, hori ez dago araututa. Eta, bueno, badira batzuk oso ongi egina daudela, baina beste batzuk ez, adibidez, pues, bueno, Mendillorrikoa. Eta esan behar dugu, 1989tik, nik uste dut, 2000 lehenago, utxik dagoela txaleta hori. Eta esaten dut txaleta, bueno, txaleta azkenean etxe bizitza delako, etxe bizitza oso bat, horre obrak egin ziren Anfasi eskaintzeko, gero azken finean Anfasek ezin izan zuen joan, pues bueno, ez zela egokia haiek nahi zuten bueno, pues beharretarako, eta utxik gelitu da. 17 urte pasa dira, eta hori bai delak eskatzekoa. Ez? Etxe oso bat izatea utxik, inolako helbururik gabe. Zan dut, orain, nik uste dut, konbenio honen bitartez, bueno, erabilpen soziala, aisialdiekoa eta kulturala izango duela. Helburua, nik uste dut, gaztedientzat, eta, bueno, nik uste dut, proiektu zabalik izatea, eta gazte guztiek hor beretxoko ahal izateko. Gazte guztiak aipatu dituzu, baina hain justu hori salatzen dute UPNek eta PSNek, ezta? Bakarrik alde bateko gazteak babestu nahi direla eta ez besteak. Baina hori da udala kontrolatu behar duena, barkatu. Udalak eta horretako egongo da proiektu bat, eta proiektu horren arabera egingo da konbenioa. Hori da udalak hain zuzen ere kontrolatu behar duena. Bueno, kontrolatu edo ziurtatu. Asko zubetu. Bai, dena den, Andromedako galaxian bizi ez garenez, suposatzen da, isladatuko duela gazteriaren zati baten, ez dakit, imaginarioa edo praktikak, ez? Hori, baina Anfasen bezala, edo Asbonan bezala, edo esan duen bezala, osea, hainbat eta hainbat elkarte, udal lokalak kudeatzen dituzten elkarte bezala. Ez dakigu, ni kontatu diate, omen dagoela zerrenda bat, dozenaka eta dozenaka lokalekin utxik daudenak, edo ez dakigun zen baldintzatak kudeatzen direnak. Horrela, Eta, bueno, eta badaudela, eraikinak utxik, Rozalejo Jauregia, Salesas Komentua, Reini Cruzat, eta bar, orduan,
posteko modukoa da, pues, lehen pauso hau, naiz eta agian, hori, zuzentzea ere, asmoa da gaztedi guztiarentzat, baina, bueno, igual, kudeatuko duen jendeak izango dela, pues, ikuspegi batekoa, edo ez guk nahi genuken bezain anitza, baina da pauso bat, eta gainera horrek irekitzen du atea, beste hainbat eta hainbat elkarte bere eskaerak egiteko. Itziar badakit, zuk ere bilera bat daukazula marretan, ziztu bizian etorri zara bizikletan gainera, mila esker etortzeagatik, gero abairen izenean, eta zuri ere, Arantzadiko kidea, Aitor Balbas, nahi duzuen arte, ongi izan. Mila esker zuei. Vale, agur. 1, 2, 3, 4! Egiazko Nafarroa maite dugulako, Metropoli erreala. Asteburuko barnetegiak Arantza herrian. Maiatzaren 13tik 15era B2 eta C1 mailak 60 orduz euskaraz eta klasean ikasitako guztia praktikan jarri. Informazio gehiago 948 2 4 eta 948 2 4 0 telefono zenbakietan eta aek.eus webgunean. Aekaren eskutik asteburuko barnetegiak izena emateko epea maiatzaren 2 arte. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948 241236. estudiomediconavarro.com. Después de tantas y tantísimas promesas. Aste honetan zentralen Antilopezen txiripopa, ondoren New York Eskaiaz Ensemble kontzertuak bukatuta eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions. Central, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Comprobado que este amor tan delicado. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili Jolas Parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 948 36 38 62. Kilikili. Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, urte hasierako langabezia datua kaleratu ditu EPA inkestak. 2.300 langabe gehiago zenbatu ditu Nafarroan, aurtengo lehen 3 hilekoan, eta aldiz 900 gutxiago Euskal Autonomia Erkidegoan. Datu hauen ondoren, Hego Euskal Herrian 175.000 langabe pasadago. Hauetako 43.700 Nafarroan eta 131.600 Euskadin. Azpimarratzekoa da langabezia 12,8 gelditu dela Euskadin, estatuko daturik basuena baita. Oro har estatuan langabezia gora egin du 11.900 gehiago izan dira eta 64.000 lanpostu desegin dira. Kide guztiak langabezian dituzten familiak 54.300 gehiago dira, 1.610.000 izatera iritsiz eta gazteen arteko langabezia gora egin du. Gazteen 46,5 dago langabezian. Arcelor Mitaleko Zumarragako langileak odola ematen ari dira orain ordu erdi hasi
hasita herritarren aldetik jaso duten babesa eskertzeko. Elkartasun ekimen hau aurrez Madrilen ere egin zuen Arcelorgo beste lantegiko talde batek eta ideia ona iruditu zaie Zumarragan errepikatzeko. Han erabilitako lelo berbera erabiliko dute Aitzol Kajarabile langileen ordezkariak esan digunez. Mitaztuko dola atera baino lehen guk eman egingo dugu doainik, esan genuen, ideia hona zala, jarri ginean hemen kontaktuan, hemengo odola jasotzen duen jendearekin, eta baiezko eman ziguten, eta eta gaur hori, 9:00 12 hemen egongo gaituk, Zelai Aristiko kulturetxean, eta ikusiko dugu, zenbat odola emateko gai garen. Euskaltel konpainiak 10 aldiz gehiago irabazi du aurtengo lehen hiruhilekoan iazkoan baino, denera 14.600.000 euroko irabazi garbia izan du. Euskaltelek 142 milioi euroko dirusarrerak izan ditu gainera epe honetan iaz baino 180 gehiago Espainiako balore merkatuari jakinarazi dionez. BBVA banketxeak ere gaur jakinarazi ditu bere emaitzak 154 gutxiago irabazi du iaz baino 709 milioi euro denera. Pasaiako portuko bi goi arduradun, Gregorio Irigoyen portuko zuzendaria eta lanen arduraduna kargutik kendu ditu Portuko presidenteak. Pasaiako lonja berria egiteko lanetan 7 milioi euroko aldea gertatu da aurrekontuaren eta amaitutako lanen artean. Portuko administrazio kontseiluan gehiengo zabala auditoria eskatzearen aldeko agertu zen datu hauek egiaztatzeko, oraindik gaia fiskaltzara eraman gabe, baina estatuak salaketa aurkeztu du. Ricardo Peña, Pasaiako portu agintaritzaren presidenteak gogor kritikatu du estatuaren abogaduaren erabakia interes ezkutuak daudela esanez. Erregutu egin genien emakumenei ez juteko fiskaliara eta ez jokatzeko modu fribolo batekin, nik esango nuke, ikusi arte auditoria horren ondorioak. Ez du kasurik egin. Nik usten dut bea protagonismo berezi bat nahi dula euki prozesu honetan eta ez dakit zer burukin, baina pentsatzen dut zein izango den. Jakingo duzu, ze garaietan gauden. Zubietako erraustegiak martxan jartzeko falta zuen baldintzetako bat ingurumen baimena jasoa du. Eusko Jaurlaritzak apirilaren 11an sinatu zuen ingurumen baimen bateratuaren eta ingurumen eraginaren deklarazioa. Gipuzkoako hondakinen konsortzioak, GHKak egin zuen proposamenak aurrez Jaurlaritzak onartu zuen proiektuarekiko ez duela aldaketa handirik eta baimena ematea erabakitu. Errepideetan ez dago aintzat hartzeko moduko eragozpenik foruzaingoak eta segurtasun sailak esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera, gaur ere hodeipean emango dugu eguna, euria ere egin lezake eguerdi aldera batipat, baina gehiena ateri egongo da eta gauean hodeitza arinduko da. Haizeak iparrekialdetik joko du eta temperatura jaitsi egingo da. Gehienez 13 gradutaraino iritsiko dira gaur termometroak. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizuna hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eu satarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, orain lizentziarekin. Gora gu eta gure entzuleak. Berak merezi duelako onena oparitu. Amaren eguna ospatu Span Esportitaroa uarterekin, masaje eta termal zirkuito zoragarria paregabeko prezioan. Banaka, bikoteka edo taldeka gozatzeko. Sartu spaesportitaroa.com webgunean eta eskuratu zuretzako egokia den opari sorta. Span Esportitaroa, zure ongizate eta osasunerako tokia. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformastia erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformastia, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Baldakizu zer den katxopoa. Jakina, Atarrabiako la katxoperia jatetxeko plateritzela. Kilo bateko eta 50 zentimetroko xarrapuska, gutizia goxoz betea. Atarrabiako la katxoperia jatetxean kalitate handiko menuak, era guztietako razio eta kazolatxoak. Eta Ultzama ibaiaren ertzean terraza zoragarria. Atarrabian la katxoperia taberna jatetxea, zatoz eta gozatu. 9 8 8 5 7 7 3 1.
Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, lagun berriez, txangoez eta monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme alabei uda zoragarria Rural Kutxako haurudalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoskajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Bainez dekorazion toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 48, Iruña. Klinika Dental Txantreak, bezero adiskide eta auzolagun guziei jai zoriontsuak opa dizkizue. Klinika Dental Txantrea Donestebe kalea 10 eta 948 13 11 20 telefono zenbakian. Padi atenditzen dugu. Izan festa on. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Metrópoli forala. Berriz ere txandartuta Iruñeko irrintzi dorretik 10 eta 9 minutu direnean Euskal Herri irratia.eus FMko 91.4. Bestelako kontuak izanen ditugu, metropoli forala zeharkatzeko izanen dugun, beste ordu honetan 11 bitartean politikaz solastuko gara, esate baterako. Zuk duzu errua, zuk ez duzu akordiorik nahi, Ainhoa Arano kazetariak Espainiako politikari eta kazetari hainbaten adierazpen mamitsuenak hautatuko dizkigu segidan. Zientziak ala letrak, hor galdera, zientziak eta letrak. Horixe Xabier Agirre Gergilauko filosofoaren erantzuna, galdera hau sortzen da sarritan, ezta? Urte oro eta sasoi honetan gainera zientziak ala letrak ikasle askoren zalantza izaten da. Asier Azpilikueta, Biurdana ikastetxeko ikasketa buruarekin, bihar institutoan, Jon Alonso idazlearen lanekin eginen duten 27. irakurketa publikoaz mintzatuko gara. Hauexek eta beste hainbat kontu esan bezala, datorren ordu honetan. Iritziaren tartea zabalduko dugu segidan, Ariaz bestaldean dugun kazetariarekin, Fermin Arbiti, egunon. Kaixo, egunon. Eta nahi duzunean aurrera. Eden egun Otegi eta Pagazartunduaren hitzak entzun nituen, Europar Parlamentuan hitz egin zuten, betikoaz, nork bere ikuspegitik, noski. Mezu ezberdinak, baina agian osagarriak euskal gatazka ulertzeko. Atzo Euskadi Irratiak violentzia pairatu duten hiru gazteren testigantzak eskaini zituen, Ibai Korta, Jon Doral eta Ane Muguruzarenak. Lehen bilen aitak eta hil zituen, eta Muguruzarena eskuin muturreko terrorismoak. Herri honetan ere betikoaz ari garela betikoei ematen diegu hitza. Eta agian bada garaia bestelako mezuak entzuteko, askoz interesgarriagoak, hunkigarriagoak eta freskoagoak. Ibai Korta, Jon Doral edo Leire Muguruzarenak, 3 aipatzagatik. Mila esker Raunitz eta datorren astera arte, Fermin. Ederki, eskerrik asko zuei. Metrópoli forala.
motivation. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found. Lau hilabetek askorako eman dezakete, baino 120 egunetan zer egin dute Espainiako politikari nagusiek. Ainhoa Arano, egunon eta ongi etorri. Egunon. Ezer gutxi. Ezer gutxi, deus ez, zaten den bezala, ez da? Bueno, ez esan duzu, ez da lau hilabete, bueno, bazirudien, nahikoa denbora dela, ez da? Lasai hitz egiteko, makina bat bilera izan dituzte, binaka, irunaka, launaka. Negoziatzeko epea amaitu da, baina aurreko egunean Angel Erroko idazten zuen, ez negoziatzeko epea amaitu da. Eta uste dut egokiagoa dela, bai, hori da, egokiagoa, asko zera. Nik ez dut sekula hain gauza aspergaririk ikusi, benetan. Hainbeste bilera, hainbeste kontu, eta ze txitsi gutxi atera dugu. Bueno, funtzio baten aurrean gaudela, komedia baten aurrean, eta oraindik ere komedia horrek jarraitzen du, ezta? Bakoitzak interpretatzen du bere papera, eta interpretatze lan horretan aritu direnean hitz egin dute, eta hitz horietako zenbait ere jaso dituzu, ezta? Bai, jaso ditugu batzuk. Gobernuarekin jarraituko dugu oraindik ere, Alderdi Popularraren gobernuarekin, ekainak 26 arte. Bai, hori da, ezta? Lehen esan dugu, 4 hilabeteren arte, jarduneko gobernu hori martxan dela, eta, berriro hauteskundeak, berriro negoziaketarako epea, eta, hau luza daiteke, 3. hauteskundeak ez gertatzen ez baldin badira, baina, luza daiteke printzipioz, uztailean edo uste dut tokatuko litzatekeela gobernua osatzea, eta beraz, ia urtebete pasatuko dugu jarduneko gobernuan, nik beti diot, edo estatua beste norbait egitatzen du, eta ez dakigun orden, edo benetan honek izango ditu gero, bestelako ondori batzuk. Eta gainera, sasoikoen iristen den politikaria, Rajoy, ezerrez egin gabe. Ezerrez egin gabe, hori, bai. Bueno, hor mantendu da, ez da, mugitu gabe, mutu, itxu-itxuan, eta beira, behintzat bere burua salbatu du. Bueno, argazki guztietan, Felipe Seigarrena ikusi dugu, Zarzuelako jauregian, ez da, urrez eta zilarrez inguratuta, austeritatea eskatzen. Hori da, bai, oso zentzuzko mezua, ez da, irudiarekin bat egiten zuena, berak egiten duen bezala, alegia, Zarzuelako jauregi xume horretatik, eskatzen du, berak bere buruari aplikatzen dion, zurkeria bera. Eta bitartean, hautagai nagusiak, elkarri mokoka. Bai, bata besteari botatzen diote errua, ez da, inor gutxi egin du gogo eta sakonagorik, eta, esan dugun bezala, adibidez, Sánchezek, Iglesiasi botatzen dio erru guztia, ez da, ez duela bere siloiari bakarrik begiratzen diola, eta ez diola aldaketari atea ireki nahi izan, entzungo dugu. El señor Iglesias ha dicho que no. El señor Iglesias ha primado o antepuesto sus sillones al cambio en nuestro país. Y es que, a mi juicio, y lo digo con mucho pesar, porque he estado 4 meses trabajando precisamente para que hubiera un gobierno de cambio, el señor Iglesias nunca quiso pactar con el Partido Socialista. El señor Iglesias ha dicho que no, baina agian barrutik esan nahi du Susana Díazek esan du ezetz. Bai, izan daiteke, ez da. Orain, zuk esan duzu, hautagai hauek beren burua salbatu dela, baina, ikusteko dago zer gertatuko den izan ere, Susanita atea joka daukagu eta beste batletik, Sorayita ere bai, ez da. Bi emakume daude, zain, gizonezko hauek noiz eroriko. Ez dakigu ze gertatuko den, ez da, ekainetik aurrera, gobernua osatzeko PSOEk eta Podemosek bat eginen ote duten, sorpasoa ere gerta daitekela aipatzen da, ez da, batez ere Izquierda Unidarekin bat egiten balin badu Podemosek eta beste konfluentzia guztiekin eustea behintzat lortzen badu, ez da? Bai. Pablo Iglesiasek ere hitz egin du. Bai, noski, esan dugu, ez da, elkarri mokoka, eta, sozialistek Podemosi botatzen diote errua, eta Podemosekoek aldiz, nola ez, sozialistei, ez da, Iglesiasek egun hauetan esan duena, hau etzela kasino bat edo poker partida bat, eta beraz, gauza asko zeudela jokoa negoziaketa hauetan, eduki asko, eta, horretan justifikatu du negoziaketa hauetan sartu nahi ez izatea.
podido comentar unos minutos por teléfono mientras me dirigía al Palacio de la Zarzuela con Mónica Oltra la propuesta que han planteado hoy, que me ha parecido muy sensata, y a la salida de la reunión con el jefe del Estado he podido comprobar con tristeza que el Partido Socialista ha dicho que no a la propuesta de Mónica Oltra y de Compromís, y entiendo la frustración de Mónica, que ha manifestado que no entendía el... PSOE eta Podemosen arteko elkar mokoka ibiltze hori gogorra dator kanpainan, ezta? Bai, nik uste baiet. Eta eskuinean ere bestalde batetik PPk gogor joko dio Ciudadanosi, ezta? Bai, alegia, esker eskuin, ez da, fronte horiek, inoiz baino biziagoak izango dira. Baina hauek mokoka alkarri, baina zuk esan duzu, ez da, Mariano oso pozik agertu da egun hauetan, lasai gizona, bai. Atzo futbola ikusiko zuen, gaur ere. Bai, oso pozik dago, bere burua salbatu du, eta gainera berak esan du, esperientzia hau oso ondo datorkigula guztioi, ezagutzeko batzuk eta besteak, nor diren. Para saber las cosas. Hori da, bai. Es mejor repetir elecciones que un gobierno a la valenciana como el que pretendían algunos en nuestro país, con el entendimiento entre Podemos, el Partido Socialista y Ciudadanos. Eso era mucho peor para España que la convocatoria de nuevas elecciones. España. Eta isilik dagoena, Ainhoa, Rivera jauna da. Bai, egun hauetan, ez da inbeste agertu, ez dakigu, irakurri dugu egunkarietan, alderdi barruan salaketa batzuk izan direla, legez kanpoko finantzak eta izan dutela, eta agian bada ezpada ere, nahiago izan du isilik egon, zurrumurru hauek haunditu ez daitezen. Oso ongi, eta kazetariek ere hitz egin dute, lezezulo mediatiko horretan, ez da, kabarna mediatiko horretan, eta horietako zenbaiten hitzak aukeratu dituzu gaur gurera ekartzeko. Bai, hori da, lehen entzun dugu Iglesiasek nola aipatzen zuen, azken orduan izan den saiakera bat, ez da, el pacto del Prado edo izena hartu duena, eta entzun dugu iritzi bat, Onda Zeroko Alsina kazetariaren iritzia. El postureo de última hora, ya saben que le correspondió ayer a Compromís, a Joan Baldoví, de parte de Mónica Oltra, haciendo el numerito de la cabra en el Congreso de los Diputados, sacándose de la manga una cosa que llamó propuesta de pacto y que era la nada dividida en 30 trozos. Era un documento cuya filosofía venía a ser pongámonos de acuerdo en cualquier cosa y llamémoslo pacto de gobierno. El numerito de la cabra, zer da hori? Horrekin zer esan nahi du? Galdetu beharko diogu, ez da? Eta batez ere Alsina zerrati jartzen du abotsa horrela, ez da? Interesantearen, ez da? Tonua jarri nahi du ez dakil lortzen duen. Honek gogor eman zion egurra, ez da? Rajoiri eta gainera hila europea? Bai, ikusiko ditugu bata bestaren atzetik, baina nik uste kazetari guztiak nahiko kritiko eta guztiekin, nik uste etzaiola inori gustatu bigarren hauteskunde batetara joatea. Irratikate horretan jarrituko dugu Onda Zeron, baino arratsaldera goaz Julia en la Onda. Bai, hori da, Julia Oteroren iritzia, eta honek, gogoeta egin nahi izan du lehen hitz egin dugunaz, eskuina eta ezkerraren arteko mugimenduez, eta, erdian dagoen boto likido batetaz. Y luego está el votante transversal, el menos ideologizado, digamos, que es el que cambia su voto y, por tanto, el color de los gobiernos según cada momento histórico. Ese votante transversal, y necesariamente voluble, es la pieza más codiciada en cualquier campaña electoral. Pero esta vez no basta con que cambie de partido, tendría que cambiar de bloque para que algo cambiase. Si todos insistimos en nuestro voto o cambiamos dentro del mismo ámbito, el 27 de junio estos señores que lideran los partidos van a tener un papelón. Volveremos a tener un bipartidismo formado a su vez por otro bipartidismo interno a derecha e izquierda. Bipartidismo batetik eta bestetik, ezta? Azenolako puzlea, ezta? Utzi digu. Otero piezak elkartzeko. Kadena zerren zer aipatu dute, ezta? Hor ere gogoratu behar da, Juan Luis Zebrian prisako burua Panamako paperetan azaldu dela, ezta? Eta horrengatik hainbat gonbidatu eta
ez joatera gonbidatu dituzte, ezta? Bai. Bertara hainbat tertuliano eta... Bai, eskolarra adibidez, ezta? Federanek betoa ipini di, ezta? Hori da, bai. Bueno, hori beste egun baterako utziko dugu. Guk onera ekarri duguna izan da Àngels Barceloren iritzia. Hora 25. Hori da, entzun dezazuen. Habremos acabado por fin con esta especie de representación teatral que empezó la misma noche del 20 de diciembre y cuyo guión se ha ido escribiendo hasta hoy a base de llamadas, WhatsApps, Telegrams, reuniones a 2, a 3, a 4, encuentros bilaterales, ruedas de prensa, declaraciones, miles de declaraciones. Nunca habíamos visto a políticos tan locuaces y tan omnipresentes, tan todo y tan incapaces de llegar a un acuerdo para evitar unas nuevas elecciones. Y la responsabilidad es de todos, tanto del que ha hecho mucho como del que no ha hecho nada, tanto del que ha vetado como del que se ha creído importante con pocos escaños. Todos y cada uno de ellos son los responsables, no ya de una nueva convocatoria, son los responsables del resultado. Todos y nada y todos... Beraz, guztien artean erruak banatzea, ezta? Hori da, bai. Bueno. Eta Jainkoak zer esan du? Bueno, Jainkoa saiatu da, negoziak eta hauetatik haratago begiratzen eta gizarteari so egiten. Nola galdu duen gizarteak ilusioa, gatazka eta kakazte honen erdian. La voz de Gabilondo. Hay más temores que ilusiones, y esto es lo fundamental que a mí me parece que hay que destacar, que como consecuencia de todo lo vivido, el paisaje político que ahora mismo se dibuja es un paisaje entristecido y dormido. La política nueva se ha hecho vieja y la política vieja se ha apolillado y no hay proyectos de ilusión, no hay propuestas transformadoras y de aliento, no hay liderazgos que encandilen. Todo es dieta blanda, pescadito blando, como para convalecientes, muy a la altura de esta política nuestra, de estos partidos políticos nuestros. Beraz, norena da errua, la culpa fue del cha-cha-cha. Hori da. Horrekin hasten du bere iritzia, eta oraingoan ona. Bueno, eta Deabruak zer esan du? Jainkoa entzun dugu, Deabruak zer esan du? Federico Jiménez Los Santosek ez radiokatean? Bai, Deabruaren atzetik ibili gara aste osoan zehar, baina ez dugu Deabrua uinetan topatu. Uinetik urrunduta darama Federico Los Santosek aste osoa, eta aizuk eskatu naiz, ez dakit zertan ibiliko den aste oso bat gizona goizeko 6etan gure goizak betetzetik urrun. Pues gaixo egonen da, apur batean, edo ez dakit. Gerta daiteke, ez dakigu. Argi dago Ainoa, inor ez dagoela pozik beste hauteskunde berri batzuekin. Hori da, bai, lehen esan dugu, ez da, guztiek botatzen diote errua guztiek, kazetariek ere ez dakite zer esan, hauteskunde hauek, hori, grazia gutxi egiten dietela bakarrik, eta, guk saiatuko gara positiboki begiratzen, eta, aizue, beste aukera berri bat, ez da, ea oraingoan. Zer gertatzen den? Ea oraingoan bat egiten duten, esate baterako aldaketaren alderdiek, Nafarroa kongresurako, bai, ez, ikusiko dugu zer gertatzen. Antxitsi gutxi, hemenea txitsi gehiago badaukagun. Bueno, bukatzeko musika, beti bezala. Zer ekarri diguzu? Bueno, haingoan abesti berri bat, Bilboko abeslari batek, Rubia deitzen den abeslari batek, eta honek 60-70 hamarkadetako doinuak abesten ditu, oso bitxia eta oso ederra niretzat. Zuere Rubia? Bai, nire Rubia, hori da. Rubia natural gainera. Oso ongi, Ainoara nahi duzun arte ongi zan. Agur. There's a couple in the apartment above my head, but they do nothing but fuss and fight. I can get no sleep in this noisy street. I gotta move, I gotta find me a quiet place. Tell me, where do you go when you got no dough? There must be somewhere out here that I've gotta find some peace of mind. There must be some place that I can find. Believe me when I tell you there's a cat that gets under my window and it meows all the night. Hola, kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, Metropoli normala. Agur, aio?
Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean, ikasturte osoa edo hilabetez hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia, aurten familia euskaldunetan egoteko aukera, bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia, argibideak 943 888 992 1 zenbakian, eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia, Lazkao. Reformas zia. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas zia erakusketa eta denda Buenaventura Iñiguez bat, 948-0603-0. Reformas zia, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Txantreako jaietan eta txantreako jaiekin bat eginez Zazpi Okindegia. Zazpi Okindegia aldizkariak, egunkariak, paper gaiak. Zazpi Okindegia Miraballes 9, txantrea. Ongi pasa. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948-15-4301 telefono zenbakia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Metrópoli forala. Musika pijoa izanen da, baino goxo eta gustora entzuten da. Bai, erraz. Halako batean teknologiak ere lagundu egin zuen musika egiten, eta teknoa sortu zen, eta, bueno, horren bersio bat da, ezta? Teknologia industrial edo teknoindustriala, halako musika zaratekin, golpeekin, perkusio askorekin, eta katxarroekin egindako musika. Musikaren olatu berria, ez da New Way eta garaia haiek dira. Bai, garaia dira, nolabait musika aldatzen ari zena, gitarratik beste instrumentu batzutara aldatzen ari zen zera, eta Kraftwerkek egin zuena, izan zen nolabait, olako gauza hotz bat, ez da? Hau da, gure proposamena zeren beste batzu New Orderrek eta ritmo gehiago dute, baina honek hauek bakarrik pum-pam-pum, eta olako gauza zera bat, teknologiko bat. Eta Alemaniera ari dira kantuen, ez da? Begira, teknologiaren Volkswagen edo teknologiaren eremua da, eta bai, alemanen topikoetan sartzen aldien bagara, horietako bat ere bada, ez da gauzak ongi egiten dituzela, ez da ondo edo gaizki diren gauza horiek, baina gutxienez ondo egiten dute. Bueno, landabenen poloak egiten zituzten musika honekin, ez da? No se jertzeak edo ze... Poloak. Metropoli foraleko pensatzeko txokoan sartuko gara segidan Gergilauko filosofoa Xabier Agirre, egunon eta ongi etorri. Egunon. Metropoli foraleko talaia honetatik gaur
Galdera, zientziak ala letrak, zergatik ekarri duzu gai hau? Bueno, duela gutxi gogoratu zelako, ospatu zelako liburuaren eguna, eta gero, bai joan den astean de notiziasen, eta gero asteburuan Espainiako egunkari batek, nolabait olako humanitateen aldarrikapen bat egin zutelako, eta gustatu zitzaidan, beti egon den gai bat, ezta? Teknologia eta zientziak humanitateen kontra daude, humanitateak teknologia eta zientziaren kontra egon behar dute, eta, bueno, segurazki, zuri inoiz galdetuko zizuten, zer egin barrozu, letrak edo zientziak, edo zera litretakoak edo zientzietakoak, ez badu basmatzen matematika eraigita batekin, basaten dugu, eske ni letretakoa naiz. Gogoratu behar da nolabaiteko dualismo hau da, zientziak eta letren dualismo hau oso aspalditi datorrela, lehendabiziko gnostikoak, pentsamendua eta materiaren artean egiten zuten diferentzia, Platonek ere, ideiak eta materia edo gauza ikusgarriak berezketa hori egiten zuen, baina batez ere zientzien artean edo zientzietan dilteik egin zuen berezketa hori, ezta? Nolabait berezi zituen zientzia batzuk, naturaren zientziak izango zirenak, hau da, materiarekin aritzen direnak, eta besteak, nolabait, pentsamenduarekin edo espiritua jarri zuen izena, eta espirituaren zientziak lirateke. Hori gertatu zen, garai batean, garai hortan, fisika, Newtonen fisikak eta izugarrizko miresmena sortzen zuen, eta pentsatzen zen, zera horrekin, metodo horrekin, dena esplikatu alzela, realitate guztia esplikatu alzela, baina noiz batzuk gutxienez erabaki zuten, bazegoela materiaz gainera beste zerbait ere ikertzeko. Eta orduan, garai hortan hasi ziren sortzen lehendabiziko espiritu zientziak edo, psikologia, soziologia, antropologia, eta beste gizarte zientzia guztiak, ezta? Irakaslea zara Nafarroako Unibertsitate Publikoan, baita Zizurko Institutoan ere, zientziak ala letrak, garai batean oso garbi zegoen batean eta bestean zer ikasten zen, ezta? Gaur egun asketa handiagoa da, aukera gehiago daude, artistikoa, musikala, ez dakit? Garai batean egon zen aukera hori, aukera gehiago izateko aukera izan zen, baina orain berriz ere itzultzen ari gara lehengo bidera, ezta? Hau da, ikasketak gero eta zientifikoagoak izango dira, gero eta matematikaren ingurukoak, eta beste zerak giza zientziak oso ahul geratu dira, baina gizarte zientziak ere orain badute beste nolabiteko berpiztualdi bat edo, psikologiarekin eta bar. Hizkuntzak ere asko, batutan uste dut gehiegi zeratzen dela, irakasten direla, eta kurrikulunaren erdia hainbat kasutan hizkuntzekin, dere duan adibidez, batzutan 4 edo 5 hizkuntza, horrek esan nahi du bere orrutegiaren erdia hizkuntzekin aritzen garela. Eta hori ere ez da oso, nire iritzia da, Nik uste dut, gizarte zientzietan ere, nolabait letretan, erabili dezagun betiko terminologia ulertzeko, edukiak ere eman behar direla, ez bakarri bitartekoak, ez euskera, erdera, ingelesa, alemana, frantzesa, latina, bitartekoa dira, baina baita ere edukiak ere ongi etorriko lirateke. Xabier Agirre, langabezian gelditzear dagoen gizona, irakaslea, filosofia irakaslea zara zuzen ere, eta filosofia kurrikulumetik kendu nahi dute? Kendu baino gehiago aukerako gai bihurtu nahi dute, eta orain arte, hainbat asignatura, derrigorrezkoak ziren hainbat asignatura, orain guztiz optatiboak bihurtuko dira. Beraz, kendu, orduak gutxiago emango ditugu hori seguru, baina kendu ere ez, baina optatiba bihurtzen da, eta nik uste dut, galera bat izango dela, baina nik uste dut filosofiakoak ongi kudeatzen baldin asmatzen baldin badugu, baita ere gure onerako ere izan daitekela, zeren, gure hainbat asignatura ere badira, erdera esaten den bezala, Maria desienteak, eta orduan, baita ere behar bada gure lana ere dignifikatu dugula uste dut. Teknologia eta zientzia puroa edo fisika ezin da ulertu ukitu zera batekin, zeren
ukitu humanistiko batekin, zeren eta norbetek erabakitzen baldin badu, dagoen bakarra molekulak eta atomoa direla, erortzen ari da baita ere, pentsamendu metafisiko batean, zientismoa deitzen dena, materialismo berri bat da hori, eta esaten duena ez dago besterik, dena esplikatzen da molekula eta atomoen egoerarekin, ez da? Pentsamendu guztia esplikatzen da neuronen egoera batekin, eta nik uste dut hori ja alde batera utzi behar dugula, ez da? Norbait, eta badira horrelako jarrera bortitzak edo neko muturrekoak zientifikoen aldetik, ez da? Dena da, dena matematizatu alda, dena azaldu alda, dena deskribatu alda, eta nik uste dut badagoela oraindik, eta eskerrak horri, badagoela realitatean, zientzietatik edo zientziaren eskuartetik edo behatzartetik ies egiten duen errealitate bat, eta hori humanitateek edo letrak zeratzen dute, ezta? Batek esaten zuen duela gutxi, nik gaizki dago genetika poesiaren bitartez azaltzea, hizkuntza poetikoaren bitartez azaltzea, hizkuntza berezi baduka, baina ez daitezela haiek ere, ez dezatela pentsatu barkatu, haiek ere poesia esplikatu aldela genetikarekin, hau da, neuronen genetika edo neurozientziarekin, ez da? Ez dezatela pentsatu poema baten edertasuna esplikatu aldela neuronen argindarren deskripzio batekin, ez da? Zientzia esplikatzeko Kraftwerk taldea ekarri duzu, poesia aipatu duzu orintxe bertan, hori esplikatzeko zer doinu aukeratu dituzu? Orain berriz ere Kuba modan dagoenez, eta Silvio Rodríguez gure artean ibili denez, eta niri beti asko gustatu zaidan kantu poetiko bat nolabait, aldarrikatzen duelako, edo irudikatzen duelako errealitate magiko bat, ezta? Eta da, unikornio bat dauka, eta unikornioa joan egin zaio. Eta haren berri eskatzen du. Mi unicornio azul ayer se me perdió. Pastando lo dejé y desapareció. Cualquier información bien la voy a pagar. Las flores que dejó no me han querido hablar. Anaitasuna kiroldegia, gazte ginen gazte, poesia eta irudimena, ezta? Silvio Rodríguez. Bai, nik uste dut gure garaiko poeta bat dela, ez da bakarrik kantaria, oso letra ederrak idatzi ditu, eta nolabait poesiaren aldarrikapenare egin behar da. Batzutan poesia esaten da, ezin da ulertu edo bakoitza bat dauka bere interpretazioa, baina sugeritzen duena hori bai ezin dela matematikekin azaldu, ezta? Eta horrelako nasketak edo pentsatzen baldin bada bata ala bestea dela, horrek ekartzen ditu izugarrizko hankasartzeak, ezta? Zeren normalean zientziak eta teknologiak badauka lema bat eta da praktikoa izatea, ezta? Edo teknologiak batez ere etekinak ematea, gauzak hobeto egiteko praktikoa eta gero gainera derrigorrezkoa delako kapitalismoan etekinak ematea, ezta? Eta aldiz bestean erori gabe inosokerian edo berkatu, baita ere batzutan erortzen gara sinpletasunean, ezta? Dena da polita, dena da interpretagarria, pixkat filosofia postmodernoak aldarrikatu zuena, eta hori ere nahiko ez dakit, blokeantea da, zeren orduan berdin da zer egiten den. Nik uste dut bien arteko nasketa bat, eta hori dela eta, ez dakit, zera asteburu honetan, gure oso gertutik tokatu zaidan gauza bat, esango dizuet, kontatu dizuet, badakit Euskal Herretian atera dela, eta laizter behar bada gaur espada bihar, edo urrengo egunean, berrian ere uste aterako dela, zeren, Tarragonan asteburu honetan ikasle batzuk, Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle batzuk joan dira, horien artean nire alaba, eta joan dira arrasto erromatarrak ikustera. Agurbero bat, hemendik, nola da? Iratiri. Eta ara joan dira ikustera aurretik pentsatuta, aurretik abisatuta, eta araldu direnean kruzero batek alokatu egin du anfiteatro osoa, eta bertan festa bat zeratzen du, antolatzen du, eta ez die
ez dio inori sartzen uzten. Zientziak ala letra gure gaurko gaiarekin lotura nola egiten duzu? Begira, arrastoiek ez badira nolabaiteko ondare historiko bat, eta hori ez badugu, bakari baloratzen baldin badugu, etekinak ateratzeko, diru ateratzeko, gaizki gabiltza. Orduan zergatik ez eskontza baterako alokatu, evento baterako alokatu, eta bar. Hori ez bada ulertzen, nolabait badagoela zerbait inmateriala dena, ondare inmateriala batzutan beste gauza batzu dira, baina eta hori ez badakigu baloratzen, eta bakari baloratzen baldin badugu hori etekinak edo irabaziak ateratzeko, nik uste gauzak nazten ari garela, eta orduan, ez dakit nolabait, amore eman behar dugula, eta esan ala, egin ezazuen, nahi duzuena, edo egin edazue harriak erabili berrean, kartonpiedra erabili, eta asmatu ezazue zuen arrasto arkitektoniko batzuk, eta hor konpon Maria Anton, ez da? Nik uste hori norbaitek justifikatzeko gai baldin badan norbait, nik uste dut gaizki gabiltzala, ez da? Norbaitek izango, nire kontuetan, sarrera akadina doble ateratzen dut, hau alokatzen baldin badut. Hori baldin bada gure kulturaren kudeaketa, gaizki gabiltzala uste dut. Irati, urrunetek bada ere, agur bero bat, eta zure alde gaudela jakin ezazu, ez dago bakarrik zure alde aita. Beraz, zientziak ala letrak horixe gure gaurko mintzagaia, dena den teknologiaren garaietan bizi gara. Eta teknologiarekin ez dakit zientziak zer ikusia daukan, letrak zer ikusia daukan, batez ere igual, filosofiak beharko luke neurtu teknologia etikaren ikuspegitik. Hori ere bada, baina nik uste dut hori baino lehenago ere badala. Teknologiak eta horrengo teknologia berriek ematen digutena dira datuak. Big data edo deitzen dio gauza erekin. Eta nor kudeatzen dituen datu horiek? Nor kudeatzen du, eta zein irizpiderekin, eta nik nolabait esateko karamelo pilo bat baldin badukat, 10 kilo karamelo baldin badukat, badakit denak ezin ditudala jan, irizpide batekin sartuko naiz bat edo beste jatera, fresaskoak, edo marrubizkoak, edo naranjaskoak, eta bar. Baina nik uste dut teknologia berri hauek datuak ematen dituztela, eta datu batzu ja maneja ezinak direnez, irizpiderekin noraino erabilaldiren datu horiek, gaipatu duzun irizpide etikoa derrigorrezkoa da, baina baita ere ez bakarrik irizpide etikoa, baizik eta irizpide librea edo zeratzeko, erabakitzeko onaino, edo hauek erabiliko ditut, edo beste batzuk ez. Bueno, Panamako paperak deskubritzeko balio izan digu, ez da? Big data horrek tantaka baina gero norbaitek analizatu ditu, ez da? Wikileaksek egin zuen gauza oker bat, izan zen datuak berak eman, eta gero pixkanaka datuak eman ziren, baina hauek nik uste hobeto egin dutela, aurretik kazetari batzuk egon dira, datu horiek jaso dituzte, milioi terabait edo, terabait, eta ari dira dosifikatzen, eta eragin asko zera handiagoa da. Beraz, eta gero beste izen propio bat, Snowden, ez da? Hori da. Horrek ere big data dauka. Hori da. Datuak dira, baina gero nolabait, haren erabilpena ere, datu kurioso bat, lehengo azteko notiziaseko karta batean, Javier Armentia batek idazten zuen, ez dut uste zenik planetarioko jefea, baina, izen berbera dute, baina irizpide kontrakoa defendatzen zuen, ezta? Esaten zuen, 2008an egin zela ikerketa bat, enpresa teknologikoetan, estatu batuetan, nolabait dirigenteak edo ejecutibo altuen artean, 600 bat aztertu ziren, eta 3 ez ziren teknologoak, ez ziren teknologian adituak, ez ziren matematikoak. Ziren, eta pentsatu dezagun, ejecutibo horiek hor daudela, hobeak direlako, edo nolabait emaitza on batzuk eman dituzelako, zetozen artes liberales, edo berak esaten zuen, beste eremu batzuetatik. Eta eremu horiek aportatzen dute ez datua, irizpidea baizik. Ez eraginkortasuna, kritikotasuna baizik, eta irizpide emaile izan daitezke. Eta nik uste dut gainera, nolabait humanitateak, letrak, filosofiak, edo nahi duzuenak, eman alduela, nolabait egoera berrietara ohitzeko ahalmen handiagoa beste dozein zientziak baino. Zientziaren definizioa da erantzun bakarra dago. Eta nik uste dut erantzun bakarreko munduan
nik uste zu eta biok aspertu ingo gainatekela. Eta garuna eta hipotalamoa ezinbestekoak direla, ezta? Eta zaborra zer den hori da, jakitea, ezta? Esate baterako gaur zuk esan zinean zientziak eta letrak Googleen hori sartu eta zema zaborra dagoen. Nik ez nekien nola diskriminatu informazio hori, ezta? Bueno, Googleek egiten du matematikoki, ez da baditu horrelako algoritmo batzuk, eta ematen du bere aukera ona dela. Nik uste dut, eta arrakasta baldin badu, da algoritmo egokiak erabili izan dituela, baina noizi hemen aldatzen ditu, konturatzen gara batzuk potentziatzen dutela, nik uste dut algoritmo horietaz aparte, badirela irizpide orokorrago batzuk erabili beharko ditu. Google berri bat asmatu beharko dugu, letretako Googlea. Hori da. Zientziak ala letrak, horixe galdera gaurkoan, zuk oso garbi zenuken, ez da? Gazetatik. Bai, baina matematika zaleare nintzen. Baina filosofia ikastera nola jo zenuen? Ba, ez dakit. Eta zure guraso zer pentsatu zuten? 18 urterekin burutik gauza asko pasatzen dira, eta inez gogoratzen ze pasatu zen, baina hori erabaki nuen, eta benez da mutz. Mila esker haunit, Xabier Agirre, Gergilauko filosofoa gurekin izateagatik Metropoliforaleko talaian. Aio, eta ongi izan. Aio. Irratia. Euskal Herria irratia. Emititzeko lizentziarekin. Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Gauzoa, Hernani. Igande honetarako oparirik politena, Garijo Bitxidendan. Garijo Bitxidenda, zilar eta aurrean eskaintza zabal-zabala. Zatoz eta aukeratu zure oparia, aurten 10 egunean, Garijo Bitxidenda, San Alberto Magno 2, Donibane auzoa. Zorionak. Baratze bat nahi deizut egin. Adaskarekin ikasi zure etxerako barazkiak ekoizten. Baratza modu jasangarrian lantzen erreza da. Adaskak lurra, baliabideak, azpiegiturak eta lantalde teknikoa zure esku jarriko ditu. Zure aldetik konpromisoa eta esfortzua eskatzen ditugu. Zure baratza landu informazioa eta itzordua 948-33-5026 telefono zenbakian. Adaska, ekoizlea gara. Klinika Dental Txantreak, bezero, adiskide eta auzolagun guztiei jai zoriontsuak opa dizkizue. Klinika Dental Txantrea Donestebe kalea 10 eta 948 13 11 20 telefono zenbakian. Badi atenditzen dugu. Izan festa on. Aurten Irlandara. Best hizkuntzak atzerrian. Aurten ingelesa Irlandan. Argibideak bestidiomas.com. Metrópoli Forala. Biurdan Institutoan 17. irakurketa publiko eginen dute bihar. Jon Alonso idazlearen testuei ahotsa jarriko diete, kultur, politika eta kirol arloko hainbat ordezkarik. Estudioan da Asier Azpilikueta, Biurdan Institutoko ikasketa burua. Egunon, Asier. Kaixo, egunon. Zer mozabiltza? Azken ukituak ematen irakurketa publikoari, baina ongi erran barko. Lanez lepo, ez da? Azken txampo honetan. Bai, giarran txorakiria dela ematen du irakurketa publiko, baina baitu bere gauza txiki asko egin beharrekoak eta horretan nahi da. Eta txikikeriek lan handia ekartzen dute. Bai, txikikeri asko batuta handikeriak. Hori da, bihar ostiralarekin eginen duzuen eta konta iguzu bada ez dakien horrentzako zer da irakurketa publikoa? Bueno, irakurketa publikoa da, 2000 urtean Biurdan Institutoan abiatu zuten ekimen bat nolabait irakurzaletasuna bultzatzeko, eta nazioarteko liburuaren egunaren inguruan beti egiten dialako irakurketa publikoak,
gure inguruan gehiago egiten dira gaztelaniaz, eta beti On Quixote hartzen dute, eta irakurtzen dute, eta ikusia. Eta, bueno, asmoa zen antzeko zerbait egitea, baina beti ere euskaraz eta euskal liburuen inguruan. Ez liburu bakar baten inguruan, baitek eta liburuen inguruan. Horregatik... Idazle baten inguruan bai, baina gero obra asko lantzen dituzue. Hoxe, eta gainera urtetik urtera idazle aldatzen dugu, ez? Lehenbiziko urte izan zen Bernardo Atxaga ez, baina gero urrengoan 2001 garrenean Axular izan zen. Horan, Axularrekin noski bai egin zela bakarrik liburu baten inguruan, geroren inguruan, baina eta Atxagarekin ere bai, bueno, ari naiz nire hitzen kontratzaite, baina Atxagarekin bakarrik egin zen gogokoak, baina gero bai hartu zela nolabait ohitura idazle bat hartzeko eta bere hainbat libururen hainbat pasarte irakurtzeko. Eta bertan hainbat famatu edo joaten dira, irakurtzen dute eta ikasleak bertan izaten dira. Bueno, batez ere ikasleek irakurtzen dute, bai. Nolabait hain zuzen ere irakurtzaletasuna bultzatu nahi dugulako gazten artean, gure ikasleen artean. Pentsa ezagun, irakurtzaletasuna edo literaturariko grina gure gizartean ez da oso ondia. Horri gehitzen baldin badiozu euskal adjektiboa are txikiagoa. Eta ja, nanoteknologian sartzen gara baldinetan erabein artean euskal literatura sustatu nahi baldin badu, ez? Orduan egia da... Inurri lana egiten zabiltzate orduan zuek. Bai. Kontua da, institutu guztietan egiten da, gazteak behartzen ditugu irakurtzera. Bai. Gaizki... Hola, ematen du esaldi potola, behartzen ditugu, baina hola da, ez da? Beharrezko izaten da. Bueno, behartzen ditugu irakurtzera, behartzen ditugu matematikak egitera, eta hori da. Azken batean, hoxe da, behartzen ditugu. Orduan, baina honekin eman nahi genion literaturari bertze ukitu bat, eta gutxienez, ikus dezaten literatura izan daitekela zerbait bizia, uki daitekena, entzun daitekena, ozen irakur daitekena, Gosta dezaten literaturarekin. Bai, kontua da, liburu bat irakurtzea dela ekintza pribatu bat, ez? Eta hemen egiten duguna da, ekintza pribatu hori publiko bilakatu, eta hitz irakurria nolait hitz ozen bilakatu, zeozer ezberdina. Orduan, zeozer bitxia ere, bai, etortzen dien idazlei bitxia egiten zaie, beraiek idatzitakoak ozen eta gainean erabe gaztetxoek errezitatzea. Hori da, errezitatzea, irakurtzea, alduten moduan egitea. Dena delakoa, ez da hori da. Orduan, alaxe ez. Eta erran bezala, batez ikasleak aritzen dira horretan, baina baita kanpoko irakurleak ere ekarri hori ditugu, pixkate ekitaldi hori ez dadin bakarrik gure institutuan gelditu, baizik eta nolabaiteko oi hartzuna artezan. Sona izan dezan handik kanpore. Goazen bada aurtengo ediziora, zein ekarriko eta Jon Alonso izanen duzue. Bai, Jon Alonso, Iruñiko idazlea, batez ere novela beltza landu duna, narratiba eta saiakeraren artean ibiltzen dena, ez? Zergatik Jon Alonso, ez dago zergatik, izan ere, ja 17. aldia dugu, guretik pasatu dira Atxaga, Angel Ertzundi, Maria Zulanda, Gabriel Aristiezen pasatu, baina, garen inguran, Kirmen Uribe, Jasone Osoro, askotariko idazleak pasatu izan dira, edo askotariko idazleak landu izan ditugu. Eta orduan, aurten inen dugu Jon Alonso, eta helduen urtean zein inen dugu, egiten dugu alako ideia ekaitza, eta momentu montatzen dugu. Zein ateratzen den, ez da, sorkuntza une horretatik. Hoxe, orduan kontua da euskal idazlea izatea, eta nola daiteko, gutxieneko kalitate bat izatea, ez? Horia, Jon Alonso izanen duzue izpide, eta ze testu irakurriko dituzue? Irakurriko ditugu, ea buruz goratzen ditudun, egin ditugu 5 saio, eta lehenbiziko 2 saiotan irakurriko ditugu Camembert helburu liburuaren pasartean, 3. Agur Darwin, 4. Katebegi galdua, eta 5. Zintzuen saldoan. Bai, orduan saio bakoitzean gutxi gorabehera 6-7 pasarte, eta horretaz aparte, aprobetxatuta Jon Alonso iaz idatzi zuela Bidador Pastorala, pastoraliko testuak idatzi zitula, ausartu gara nolabait pastoralen zenbait, edo ausartuko gara, pastoralen zenbait zati jokatzen. Ikasleak ari horretan buru belarri, ez dakit nolateako den, egiarran. Bai, izan ere konturatu gara, izan hendia 5 pasarte gehien, uste dute, eta konturatu gara sekulako montajea izan dela, pastorala, eta guk hain zati txikia eginda, horrelako lana dela ikusita, pentsazazu. Dena egitea, horre izan dugu laguntzailea izan dugu
duguna euskal dantzariak taldeak, batez ere Aritzi Bainez, eta Bertzelakoak, eta bihar etorriko gaur arratsaldean etorriko dira eszenatokia muntatzera, eta gutxienez itxuraz polita izanen da. Beraz denetarik ez da, pastorala izanen duzu irakurketa. Bai, bueno, normalean egiten dugu, irakurketa, betiko ez, baina, azken urteetan saiatu gara horretaz aparte zerbait gehiago ere ematen musikarekin lotuta, edo, izan. Eta horten egiarren oso proposatzen Jon Alonsorekin Biador pastorala egitea. Gainera, aipatu beharko da, Jose Mil Biador Biordaren Institutuan irakasle izan zela, pare bat urtez. Omenalditxo bat ere ginen diozue beraz. Aspalditik Euskara Departamentuak badu Biadorren izena, izan ere irakurketa publikoaren idazlearekin, idazlearen izenarekin bataiatzen ditugu Departamentua. Ikasgelak bataiatzen ditugu, baina bere garaian egerran ez dakitze urtetan Biadorri izena eman zitzaion Euskara Departamentuari. Omenaldi txiki bat, eta txiki horri aurten bertze txiki bat gaineratuko dio. Hori Asier, solasean aritu gara Jon Alonsoen testuak irakurriko dituzela eta pentsatzen dut entzuleak ere desiatzen egonen direla pasarte horietako baten bat ezagutzeko behintzat. Bueno, nik hemen ekarri ditute batzuk, bihar irakurriko diren pasarte batzuen, pasarteak ekarri ditute, giharran pasarte osoak ez ditut ekarri, zatitxo batzuk, pixkate bertzei gabe, igual entzulek, edo Jon Alonso irakurri ez duten entzulek, kokatu dezaten eta jakin dezaten zein den. Jakin dezaten ondik nora joaten diren, Jon Alonsoen obra. Aipa ezagun Jon Alonsok, sortu zuela Enekoitz Ramirez Lambas izeneko pertsonaia bat, dagoeneko hiru lanetan agertu dena, Kamen Bertelburu KTB galdu eta Zintzuen saldoan. Nolaiteko antieroia, kartzelan egondakoa, arte salmentan ibiltzen dena, baina arte lapurretan ere bai, detektibe lanak egiten dituna detektibe izan gabe, eta pasartetan askotan agertzen da, eta kaso irakurriko dut Kamen Bertelburuko pasartetxo bat, horra ipatzen dituen noiz egon zen kartzela. Hori da, Asier Azpiliko eta beraz, Jon Alonsoren pasartetxo bat irakurtzen gurean. 2 aldiz egon naiz kartzelan. Lehen aldia aspaldi izan zen, hain ezagun egin den erakunde armatuaren komando batean aritu izan eta gero. Lehenengo hartan espetzez espetxe erabili ninduten, eta espetzez espetxeko joan etorri hartan ezagutu nuen ziegakidea, deidi ezaiogun zerbait etzegatik Imanol. Ziegakidea, hau da, Imanol, oso garrantzizkoa da nire bizitzan. Handik atera ginenean, munduari begiratu, eta orain zer, geure buruari galdetu genenean, atera bidea eskaini izialako. Ez nau besteengandik gehiegi bereizten, 72-76 bitartean ziega batean egon izanak. Beste askok pasatu baititu 4 urte, baita gehiago ere modu horretan. Imanolek eskainitako atera bide heldu izanak bereizten nau. Horrek egiten nau improbablea. Nork bere bizimodari eman dion interbidei begiraturik denetarik ikusi gal izan da. Horretaz baliatzen dira novelistak gero eta gehiago. Orokorrean, galtzak nondik jazten diren ez dakigun atzeratu tropelaren antzera marrazten gaituzte. Merkatuaren eskaera nonbait. Zerbait erakusten ari dela uste dute. Ez dira konturatzen, benetan euren erdipurdikeria eta inozokeria baizik ez direla erakusten ari gehienetan. Baina ez naiz horretaz ariko, ni ez naiz literatur kritikaria. Aipa ezagun, ez Jon Alonsok bere nobeletan errandu, saiakera ere tartekatzen dula eta baliatzen ditula pertsonaliak hainbat gairen inguruan hitz egiteko eta esaterako pasartetxo hau ez da. Eta hainbat gairi ez dena sartzeko, ez? Oso ongi, Asier. Goazen bada horretarazera, esan dugu bihar ginen duzuela irakurketa publikoaren 17. edizioa Biordana Institutuan, Jon Alonso izanen duzuela izpide, eta testutxoak irakurtzeko ikasleak, baino bestelako gonbiatuak ere badauzkazue. Aipa ditzagun izen batzuk. Oraingo honetan ekarri nahi izan ditugu, instituzioetan dauden euskaldunak, izan orain arte goiko postuetan ez gonen euskaldunak. Zaila zen, ez orain arte orain bago aukera bentzat. Ezin genuen inorrekarri, ez, orduan aurten etorko dira Aitor Etxarten, Nafarroko Eskola Kontseiluko lehendakeria, Joseba Asiron Iruñeko alkatea, eta Jose Luis Mendoza Hezkuntza Kontseileria, bertzea. Oso ongi. Eta helburua hola azkar esan da, biharkoa esan duzu irakurzaletasuna bultzatzea zela, beste behin ere aipatu ezagon.
Bai, hori da, batez ere gazteen artean, baina irakurzaletasuna orokorrean ez, baizik eta euskal liburuen irakurzaletasuna. Hori da, asko gozatu beharkoa, mila esker gurean izateagatik eta zorte honean nola joaten den guztia. Mila esker. Ongi segia, jo. Agur. Goizeko 11 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Uxue Barkos, Nafarroako presidenteak bere gobernua babesten duten lau alderdiak ekainaren 26ko hauteskundetara elkarrekin aurkeztaren alde hitz egin du. Bai senaturako eta bai kongresurako zerrendatan, geroa baik Podemosek, EH Bilduk eta Izquierda Ezkerrak bat egin beharko lukete bere hitzetan gizarteak konponbide berriak eskatzen dituelako Uxue Barkos. Hauteskunde